Vale. Usted todo el lugar en lugar en partida de Celsera eta e, oraingoan zeo zer aurreratzen dugun edo a berze pasatzen den. Vale. Behintzat gustatzen zaiten zerbaitekin hasi naiz. Guai. Joder. Ya está, pues honekin ez dakat biziroterik, porque... Kaka. Ai, ama... ez. Bueno. Es que hori oso txungoa, porque ni bastante zatarra naiz, eta batzutan gertatzen da hori. Amar kolpe aguantatu behar dituzu, osea, amar kolpe eman behar dituzu batere jaso gabe eta hori zaila da. Baina bueno, a ber, berriro. Jo, daukat arma aleatorio ateratzen zait. Aurrekoan arma hona atezitzean eta zeiun junda la mierda eta orain, hau, bastante ridikula da, baina, bueno, badauka bere grazia, baina... Osea, bota bat da. Armada bota bat. Eta orduan, pues jendeari ikeragarrizko patadoiak emateizkiozu. Que, bueno, vale, baño. A ver, hemendik... Gora... Vale, hor dago potentzia dore bat, dana lakoa. Hori garrantzitsua da, porque... Ez naiz iristen lehengo jefea edo dena delakoa hiltzea eta 1500eko bizitzarekin juten naiz area, así que behar det potentzia hori aliketa gehienak behar ditut. Vale, hau, ja, baina ez dut, joder, hori izan da recursoen erabilera eskasa. Zen ez dut ezertarako behar segadora. Bale, hemen... Ai, jartzit super urduri tipo honek. Ezkutuak dakanak. Ez dit ezer ez gustatzen. Zer da gehien gorrotu eten gauzetako bat jokuntakoa. Ez dit jasaten. Ah. Bale, hemen goraka jun daiteke. Ba. Konturatuko zate ez badia zuen inoiz ikusi jolasten hemen, konturatuko zate galdu iten naiz dela, osea, galdu iten naiz. Batzutan gertatzen zait bueltaka nagola eta da porque ez eta aurkitzen bidea. Mapa bat dago eta mapa hori joten da hor karratu bat dago denboraren azpian, ba hori mapa da. Eta mapa hori joten da sortzen, nolaitzet, sortzen, agertzen egiten zazen enean. Eta orduan, fijatu behartzea bide batzuk
ateratzen dira osorik eta beste batzuk ateratzen dira moztuta. Eta horrek esan nahi du moztuta daudenak egin gabe, osea, ez zela iritsi gauzatzea zen errekorrido guzti egiten dezunean agertuko dira osoak. Orduan, galtzen zenean bilatu behar dituzu osorik ez daudenak, porque agian hoietako bat da bide zuzena. Ez dakit oso ondo ulertu, osea oso ondo esplikatu nahi zen. Ai, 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 ez zei gustatzen partida hau, porque nao bota batekin, eta gaina bizitza gutxikin, osea que... Hone dauka etorkizuna, lo que yo te diga. Vale, oain... borobil batekin ateratzen dienean, izaten da... Dagolako txorimalo bat egoten da hor da ona. Ez dakit ikusi ez duen. Bueno, pues txorimalo hori da... ahi, oain nago justo... Bueno, pues daude txorimalo batzuk eta txorimalo ekiteutena da babes bat eman monstro edo gauza hauei eta orduan lehenengo txorimaloa hil behar dezu aurrea juteko, beste lezen dutzelako aurrea jun. A ver. Oi. Ikusten horrek adibidez hilitenak, ja, babesa azekan. Jokunen grazietako bat niretzako, bueno, ez da jokuarena, berez da joku estiloarena. Da, 5.000 aldiz hiltzen zehala, baino hiltzen zehanean osea, jokatzen dezun bakoitzean hobetzen zoaz. Eta orduan, ez da dramatikoa hiltzea. Joder, koleo. Ba, berdin dago, a ber. Vale. Eta nola ezan dramatikoa hiltzea, pues gustatu iten zait, joko. Osa, ez nahi zona, jokoan, baina nola, nola berdin duen 5.000 aldiz hiltzea, porque... Pues aurrera pausak ematen zoaz, jokatzen duzun bakoitzean, pues gustatu zait. Mesedez ezpata bat edo zerbait, joder. Hor. Hemen dago gero gauza bat, dela, 2 minututan iritsita asko betzen dezu zen, 2 minututan iritsita bueno, ekstra bat ematen dizute, dela hobetzen juteko. Eta orduan merezi du edo 2 minututan iristen saiatzeak edo bestela asko luzatzea bizitzalik eta gehien rekuperatzeko. Mio, 2 minututa bost egiteak eta bizitzarik ez rekuperatzeak ez du kasi onurarik. Bueno, pues hartu naiz, ez dakit, bale bat 40. Bueno, behintzat lortuko ditut hemen zelulak zen zelulekin dihoa hobetzen pertsonaia. Eta arduan zelula lortuko ditut desente eta horiekin desblokeatu ahal izango ditut gauzak. Jo, ba, eske segadore ez gustatzen ez errez, oza, ez nahi irakartzen, baina igual hartu inbarko ez. Vale. Orduan hemen aldatzen dira zelulak hobekuntzen gatik, vale? Eh...
gutxi irango et partida honetan. Bizitza oso gutxi irekin noa, ez dut topatu dira ezerre, zen aldatu iten dira, mapak aldatu iten dira partida bakoitzen. Hori, bizitza gutxi irekin noa, eta gaina elkantarila ez toksikaz bereziki gaizki ematen zait. Osea da, fase bakarretako ez duten da inoiz ganditu. Ni daketela, ez dut inoiz ganditu. A ver. Joder. Dauka zerbait ez dakite... Ez dakit argia behar deten, ez dakit zer da, baina ez zaitu gustatzen, ez errez. Ez pata bat, mesedez, ez pata bat. Ez ki ez da asko, eskatzen detena. Pues bueno, ba horrengo partida. Bintzet hemen, aterezak edan gauza hona da, 26 zelula hartu ditutela. Eta 26, bueno, ba, zerbait. Egun baten aurkitu beharko nuke joku bat zenean, ona naizen. Baina oraindik ez eta aurkitu, osea, naiz benetan txarra. Ba, a ber, hau hobeto dago, bale? Zapata baino, gehiago gustatzen zait, baino daukan arazoa da, hau, bigarren arma izateko, perfect, bueno, perfecto ezakit, baina oso ona da. Baino, ez zaitena gustatzen lehenengo arma izateko, da oso mantxoa dela. Oso mantxoa da, eta orduan, liatu aldizute, errez, asuntua... A ber... Bale, berdin dit. Gora. Bale. Oso ondo. Joder, ba ez. Berez, bizitza rekargatzeko aukera daukazu, bale? Baina, nahiago et, fase batzutan, nahiago, osea, abiez, hemen, nahiago et, hil, rekarga erabili baino, porque, rekargekin beti justu ibiltzen naiz, eta, hasieran gastatzen balin bat, pues, dazkat bi rekarga momentu enten eta nago zelulekin nago saiatzen hirugarrena eukitzen. Vale, a ver. Guai, ondo. Hola, bai. Eka hori ere beste bada, rekargatzen balin bazu, ui, oso gutxi goet, ez dakit zerrein deten gaizki, baina oso gutxi goet. Tokit. Bueno, ba hori, rekargatzen bazu potentziadorerik erabili gabe, rekargatzen dizu ehunera. Osea, hasieran daukazun bizitza hori. En cambio, rekargatzen baduzu ez dakitzen bat potentziadore hartuta gero, pues askoz gehiago igotzen dizu. Eta hori, pues ehunekin rekargatzea ez zait gustatzen, osea, pixka tonto iruditzen zait.
Guay. En verdad, no, noizbait pasatzen baldin bat joko hau izango da. 2 minututan egitearen zelulen gatik, porque bestela. A ver. Bale, hau ustez ez dakit desblokatzen duten edo oso gutxira gelditzen den. Mira. Bueno. Mira, ba, zengo zaio. Bale, 240. Hori ere beste bada, pasatzen dazunean maila bat, kargatzen dizu bizitza guztia. Orduan, hori, ni saiatzen naiz ahalik eta gutxien erabiltzen errekargak. Baino batzutan horrek esan nahi du asko hiltzea. Bueno. Osea, ber, joko hau hiltzeko da, oso esan nahi ez dauka zentzurik inoiz ez hiltzeak. Baino... Bo, ontatik ateatzen baina ez. Ez que ez dakit. Benetan dan terriblea, magnifikatu indeten nere sentsazioen gatik, edo... Ez, ose, ez dakit, baina ez naiz gustora sentitzen autokatzen zaitenean egitea. Zen bigarrena izaten da osea, bigarrena ezberdinak daude eta ateratzen da batzutan bat, bestetan bestea. Eta batean naiz nabarmenki, osea, sentitzen naiz nabarmenki erosoago beste amaino. Eta hori, pues, problematikoa da tokatzen zaizunean eroso sentitzen etzeana. Vale, joder. Pues es ser. Vale, bueno, vale, bada zerbait, ezpata bat behintzat. Ez que ezpatekin asko zero esago sentitzen, eh? Osa... Hori movida da, eh? Porque... armak aukeratzean... Osa, armak aukeratzean... obekuntzak egiteakoan... Pentsa ezakezu da, pues... ateratzea arma aleatorioa ona da. Eta gero, ateratzea izu pota bat, eta esatezu, bueno... A ver... Zer da hau? Eta hori... Osa, berez, egiten duzu, hobekuntza gatik, baina, kao, aleatorio izatea, osea, berez izan beharko luke ezakit minimo batetik hobetu edo horrela, baina claro, eske batzutan kaltetzen zaitu pila bat. Ta orduan ba partida horietan txungo. A ver. Oain bai. Hola, kaskanueces bigarren arma bezala guai dago porque eukiezakezu hau zer da hirukoa. Eukiezakezu alde batetik ezpata azkar soluzionatzeko eta gero momentu zehatz batzutan hori gustatzen zait asko. Momentu zehatz batzutan, pues kaskanueces horrekin ematen diozu.
Vale. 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 Hondo, hondo. Vale, hor dago beste ma, eskini potentzia hori hitz egin nola nola bat ditu behartza jolako. Baina gila esan ez dakit nola kresta ditu. Bueno, vale, hobekuntza. Ados. Zenbaten noa, berrundela erogita bat, bueno, vale. Oztak zenbaten nien deten. Ona! Oh, iru segundu batik, ona! Oh, ona! Oh, vale, o sea que potentziatu dut zerbait eta gaine iritsi naiz 2 minututan, vale. Ez naiz fijatu zein dan. Vale. Eta hemen gert hemen hartzet, oza, hemen hartzen balin badezu plano bat, ze pasatzen da? Zenet, kontatzen du ja fijotzat edo iritsi bertza horrengo pentsatu nahi ja kontabilizatzen dula, ez? Bale? Oain, jungo naiz, desblokatzen hirugarren mobidau. Nola hitu beharko nioke? Ez dakit nola esango nuken? Egia esan ez dut inoiz erabili frasko hitza. Osa, no, ideik ez. Bale, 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 bale. Gaina guztien zait. Osa, ez dut beti basatzen, baina me guztien zait. Bueno, uste daudela, bi, ez dakit, eh? Baina uste daudela, oza, bat pintxe duna eta joder. Vale, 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 vale. Ba, txerimaloa agertzen denean super garrantzitsua lokalizatza. Zen, batzutan dago jendea babesten, baina ez dakizu nun kristoa on. Eta orduan ezin duzu bere, oza, ezin duzu zuntxitu. Vale. Vale. Vale, hau da pintxitoena, vale. Es que uste dagoela bat pintxoekin eta beste bat. Joder. Ahi ama. Uste dagoela bat pintxoekin eta beste bat pintxo gabe. Baina, hortaz ez nago seguru. Osea, hori da daukadan impresio bat. Baina ez dakit. Dago non jarrituta errealitate batean edo nik inventatu duten. Por lo que sea, ez dakit zergatik inventatuko nuken, baina hori du dakat. Zen despistatu are ba naiz. Osea, naiz pertsona bat nire erreferentziazko irian galdu iten naizena, orduan. Leku bat ez egota seguru ea berdina dan bialditan, ba, bastante normala egiten zait nire pertsonalitatea kontutan hartuta. Bale, igual hemen bai sartu beharko nuke potentziadore bat, porque vale. Men, bueno. Ya es que Jorge Chivar con intentekens que baño Guchita ni curso de zerbait interesgarria, orduan horrek egiten dit.
ez gehiagitan investigatzeak agian ikusiko banitu gauza guaiak, esango nuke, jo, pues, beiratuko eta ber gaur zer dagoen. Osa, ber, partia honetan zer dagoen. Baina, eske ez dut inoiz aurkitu, orduan, bueno, agian egunen batean zeu zer aterako zen, baina ez daukat horrelako sentsaziorik gauza handiak galtzearena, orduan, pues hori ez naiz jaisten gehienetan. Bale, hemen hau oso ondo datorkit. Bale. Ondo. Bueno, vale. Pues momento estando, ¿no? Bueno, usted. Vaya, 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 ¿dónde no? Vale, es que ya esto tan neón, voto yo retas. A ver. Ezakit, hemen... Vale, hemen dago. Ja ez nekin zer neukan bigarren arman eta esan da, pues probatuko. Probatu behar dut, haundi hauekin. A ber, bueno, ja. Ez dakit haundiekin zer dan komenigarriagoa. Vale, pues badirudi bukatu dutela denboran, así que hemen ere bonifikazioa da, bueno, bonifika. Osea, nik terminoak inventatu ditut, ez kezkatu horregatik. Bino hori bonifikazioa da nalakoa. Honea sartzea lehia. Vale? Eta orain, hogei... Bueno, hogei tamar, badia, badia, badia. Jo, latigo bat etorko litzake superrondo. Baina... Netzako bigarren arma... Osea... momentuz gehien gustatzen zaiten arma da bat ezpata bat gorria eta vibra oso onak ematen dizkit eta bigarrena da latigoa. Latigo uste ditzela. Zen latigoakin egin dezakezu. Vale. Pues hori latigoarekin erasotu dezakezu jendea distantziara eta orduan ezakit arkua baino askoz erosoago sentitzen naiz eta orduan egin dezakezuna da jenderen gana iritsi aurretik ja suntxituta, ba, hori oso guai dago. Kombinatzen biak, ezpata eta latigoa, gustatzen zait, partidei gustatzen zaizkit. Vale, men. Ay. Vale, men ere badago gauza bat, ez dutena gehiago erabiltzen eta da. Ni normalean saltatu egiten dut. Jendeak egiteko. Baina badago aukera bat dela borobilarekin rodatzen zoaz eta rodatzen ekidite dituzu. Eta justu agertzen zea beraien atzean.
estaba Cabrera Gracia Bañez. Ez dut gehiagirei egiten erabiltzen. Bale. Bueno. Ba, igual ondo atorkit. Ba, oso, oso ondo atorkit. Bai. Hemen potentziadorei emango jo, bale. Jasotzen kolpe pila. Hemendik jaitsiko naiz. Bueno, tu. Ez naiz hemen egon gozure zai. Vale. Ay, ay, se uno. Ba, ez dakit zer dan konspirazio, baino aberri izten eizen. Vale. Guai. Ze, hartzen dituzun planoak eta gauzak finkatzeko iritsi behar da bukaerara, iritsi, osea, bukaerara. Hobekuntzak dituzun parte hortara. Zen bestela galdu ite dituzu. Ai, joder. Mesedez. Ez esan. Ai, ama. Bauka zerbait katastrofikoa azke, bueno, azke, azkena jolastu duten maila horrek eta dauzka bos, jun bertza telatuetatik edo lako zer, oza, alturetan egon bertza edo egon zaitezke asko eta batzutan hau da esaten una lehen ezpata gorria hori batzutan jaustentzea eta ez dakizu behian lurra dagon edo ez eta batzutan ba ba komplikatu ez dakit baino ba ez dakizu ze gerta daiteken joder baina eske erortza eta ez egote zerrez eta hor bukatzea partida da pixka dutrea. A ver, a ver. Ahí. Ahí. Vale. Por cierto, egun nauetakoren batean, hasi nun golfeko joku baterako partida eta hori lehengo egunen azterketa ite dute, ez? Eta, bueno, azterketa edo. Sartzeko turrean gainditu behar dezu proba bat. Eta ez nun gainditu. Eta orduan berri zein behar dut proba. Osa, indezakezu nahi zuen guztietan. Eta hori egin behar dut, egun nobetako batean. Pasa que, eske... Dead Cellsek daka gauza bat oso ona, eta da... Bueno, oso, joku estilo honek. Partia bat, dala... Osa, partia bat oso motza dala, edo... beste modu batera esan da, gogoan bat izunean bukatu ezakezu.
sea, ni hemen uzten naiz hiltzen, nahi balin bat, eta ia bukatzen da partida. En cambio, golfeko partida bat, joder, kondizionatzen zaitu 18 zulora. Eta hori, ba, normalean izaten da denbora xente. Orduan, topatu behar dut motivazioa, bueno, motivazioa eta sentitzea baukadala denbora egiteko 18 zuloak. Eta horregatikan, ez ez jolasten horren desegido zen. Baina bai, net jolastu horretara eta jolastuko ez fijo. Gustatzen zait pila bat. Jo, ez naiz iritsi, eh? Ez daukat mega ezagutza, golfaren inguruan, osea, jolastu izan dut ez zelaia, praktika zelaietan, osea, praktika, ba, praktikatzeko lekuetan jolastu izan dut, ez 18 zulo, baino, mega gustatzen zait. Eta nola normalean jolastu eten hasten askotan ez dut ez dut ondo interpretatzen zelaia eta orduan pues, hori hobetzeko pues, modu graziosoa. Gero baukate snookerreko joku bat ere eske niri kirol pixka personajea gustatzen zaizkit baina Snookerreko joku bat daukat eta curlingeko hongo bazan curlingeko ere porque es que me encanta pues Snookerrekoa daukat eta a ver, berez kirola guai da o, gertatzen dana da ez dakit mendikan ez vale, oain da nola esan dizuen galdu iten naizela pues oain da horietako aldi bat galduta nago eta ez daukat idearik nondik joan behar naizen. Osea, pero ni idea. Nondik joan behar. Ke ba. Ah, bueno, igual goitikan. Vale. Vale, bai, bai, bai. Pues hori, ez nukerokoen gertatzen dena da... oso aspergarria dela ikusteko. Zen, adibidez... Hor, fallatzen balin badezu, bestearen txanda da. Eta orduan, besteak eukiezake... txanda eternal bat... igual, hogei minutu... Bueno, hogei minutu zakit, baino... igual bai, eh? Eta oso aspergarria da hori. Zizu nahi dut... ateratzen zaitu. Eta horregatik ez dut jolasten. Hombre, ona balin bazea eta zu balin bazea txanda eternalak ite dituna. Pues esatezu, pues, bauka bere grazia. Baina ez da kasua izaten. Tardun ba. Vale. Ahí. Vale. Eta egun hauetan super aktibo nago. Gogoratu naiz. Oindela gutxi gogoratu naiz. Behin egin nula proiektu bat irrati bat sortze, osea,
online emititzeko irratia sortzeko eta jarri nun abesti bat. Ez dakit ezagutzen nun ere ez, eh? Baina, bueno, jarri nun abesti bat, por lo que sea, eta oain da nire favoritutako bat. Bofa. Gogoratzeitelako partida hori. Uix, Naztu naiz, naztu ditut pentsamentuak hori. Da, nire abesti favoritetako bat, gogoratzeitelako esperientzia hori. Ez partida hori. Eta hori, eta nahi ez berriro replikatu zen, pues, ez dakit noiz izan zen hori, baina aspaldi, aspaldi, aspaldi. Eta atzo konturatu nintzen, estekak zeudela zarkituak, osea, ez dutela balio. Ta orduan orain ez aurkitu ditut berriro, eta net probatu haber, orain ikan funtzionatzen duen asuntuak edo ia ez. Tardoan igual egingo et experimentoren bat nire bizitza kontatzen edo nizera dakit probablemente nire bizitza kontatzen edo esen gainemos horrena ikusteko haber balio dun oa indikan nahiko gauza guai iruditzen zait egiteko egun hauetan. Vale, guay. Hubo carrera acá. Bueno, pues verá. Hey, chin, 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 chin. Este te la he cusiado. Uf, garrantzitsu izan daiteke. Zen... Ez nabil berezik ifin. Hor? Bota. Ez que benetan botarena ridikulo goa. Vale. Hau sonda torkit. Pasatu behar dut tipo hau, bale, ondo. Ai. Bale, hemen daukat gehiago, indartzeko, ondo, bale. Bale. Pasatu nez. Bueno.
Joder, ronda así, ¿eh? A ver. Vale. Bueno, prueba tu total. Vale, pues. Vale. Kasuntan, ondo etorri zait. Vale. Hau hartzea guai dao. Vale. A ver, prueba tu cuadro, porque. Uy. Vale. Guay, va bastante hondo torrice, te guías. Esperes un arren. Y es que hor kontua eta hor, zerbait egongo da, ez egongo, ez dakit. Es que está quieto. Emma. ¿Bien pasa si te dan? Fishcat. Cherry Zenin se la calculatzen. Eta. Arrapatu ziala. Azpian. Trazapaldu ziala. O sea. Ez dakit hiltze iritsi zan. Baina igual bai. Qué verdad suerte charra, eh. Mira, bueno. A ver, men. A ver, esa carta habla con interés merecido. Alguien garantizó a ver a gistea, eh. Sinet, es de oquitos o no. Ez jistean ere kaltetan doan edo ez. Hori igual. Saiatu erko nintzateko unen batean, baina eske. Igual bota batekin noan egunean, porque vamos. Joder, benetan. Vale, boian. Vale, LB. Vale. Esa mega visita a baño. Joder. Hago igual. Ekidingarria zan.
Mira, pues orain iristen bali manaiz, probatuko dut. Que es tú, es vale. Vale, va, uy, ve, ah, es. Vale, es patabat guay. Pues igual lo no equilibra tú, no. Necesitas patas y tan. Cristo, no. Vale. Joder, igual. Pues. Hoy ni currutiado la madre, ¿no? Así que. Joder. Bueno, vas allá tú con el piscatindarten, a ver. Estoy total. Vale, bate en barco, ¿no? ¿Qué? Está aquí, te torques un. Buf, vale, pues caso le digo decir chines. Indarte en pinchate en gola, vaya bueno. Va, oye, adivides, auda. Visitar en. O sea. Elebat, ulergaitezen, elebat erabiltzeko modu txarra zen erabiliet, gastatuet bat, eta orain berriz kargatu ingoit. Eta uste dut hori ez duela kargatzen hori, orain ikusiko eta orain jakingo dugu a ber. Ah, ba, bai. Ai, ama, ze tontoa naizen, mesedez. Ba, egonez, orain arte denbora guztian pentsatzen gordein bartziala, jo, gordein bartziala maila bakoitzan zen etzian gehiago kargatzen eta resulta baietz. Joder. Vale. Osa, que bain asko zoiagotan emango jot. Ahí, baisea. Daude bitxo batzuk elite jartzen diela eta di asko zindartxoagoak, osea, dia besteak zela, baina asko zindartxoagoak. Eta hoiek
Oie, kakabatuz gero, pues bonifikazioa daukazu. Osa, bonifikazioa denboraren ez aparte hori. Momentuan bertan. Kao. Hor kontua da, ez baza iristen pantalla bukerera, ez dizula askorako balio. Osa, lortzen baituzu, agian, imaginatu, hamar zelula lortzen baituzu, baina gero, ez baldin baza iristen. Zelula kanjeatzeko... puntura, pues ez dizu askorako balio. Botaren gauza bakarra gustatzen zaitena da dala super kinkia, o sea, zoaz jendeari patadak ematen. Ta hori graziosa da, baina hortaz aparte ez zaitu gustatzen ezertarako. Vale. O sea, jendea paretan kontra estampatzen hiltzea, pues... A ver, bere xarma akan gauza da. Vale. Claro, es que... Beldur asko gutxiago kinera biltzen duzu. Juan, vale. Aupa. Makurtu naiz batek ez emateko eta bestak eman ditondo. Vale, men goian zakezroi daun. Vale. Jue, asko notatzen da, ezen iristen bi minutura asko notatzen da. Zenbat kostatzen da aurreratzea, eh?
Este me indicas. Bueno, prueba tú que te ahorra justo. Me sé, Zerbait. Aunque sea bigarren arma bihurtzeko, porque es que bestela. Vale, bueno. Hau ez da nahi nuna, baino ondo atorkit. Librada Mercedes. ¡Wow! Ori... Bueno, vale. Bueno, azken saiak ere ingoet. Orain, eta... A ver, zemuz de Juan. Gero liteke nada zen... Ego nintzen jolasten atzo. Ez que nahiz oso pertsona dispertsoa. Eta... Eta hori, ego nintzen atzo jolasten... Carcassoneren bertsio digitalera eta aparte gero ui ez da hortik igotzen eta gero aparte hori Ticket to Ride-en bastante fana naiz bezakit mendekan igotzen den egia esan imposible a ver bueno, beste bat jolastuko porque es que hau bastante ridículo dicen da. Vale, bonito ojo le estén carcasón en Vertigo Digital era. Eta Ticket to Ride ere. Asko gustatzen zait. Ta mapa batzuk dazkatu indikan ez ditutenak jolastu digitalean. Eta orduan pues liteke nada hoietako batera jolastea geroago eta golfekora batak enoz jolastuko ten.
Ez que ni berez oso ituen nago gauera. Osa, ni naiz bastante bastante gautiarra naiz. Eta orduan jore, hasi nintzenean serie honekin beti jolasten nun goizeko lauretan eta horrela. Es que gracia gutxi duzen. Osa, graziosoa iruditzen zait zu jolasten egotea eta jendeak txatetik mirdak esatea. Eta esatea, ze txarra zean, tio, zakit. Edo, ua, ze jokaldiona, edo, zakit. Mirdak. Eta kago, izeko lauretan, zin kristo egongoa. Pringatu bat ikusten baino ere ez. Vale, ba, bastante ona izan da, en verdad. Jo, latigo gauztet ez zitela tokatu ez da baten, ez da partida baten. Igual ez daukat, eh? Baina, neko, oza, nik esan nuke ba, desblokatu dago la hori, ja. Nik esan nuke erabilietela. Seri honetan, lehenago latigoa. Bale, bau, kriston aurrera pausa da. Ondo. Eta bain, a ber... Vale. Ba, posiblea. A ber, irurekin. Ka, eske orain aldatzen da plana, porque lehen nengon denbora guztian aurrezten, eta konturatu naiz ez dala hori asuntua. Orduan, pues, a ber. Oraindik ez dut lortu ulertzea oso ondo, osea ulertzea kalibratzea ze gustatzen hitza, baina hori baloratzea oso ondo ze kalte egin dezaken. Da, askotan gertatzen zait espero detela bizirik ateratzea kolpe bat, osea kolpe bat jasota bizirik ateratzea eta hiltzen hau eta gelditzen naiz. Zen baneukan pozioa edo kristo hori baneukan. Orduan frustrantea da ze, joe. Hobetu nezaken, baina bueno. Ba, hemen utzikoet momentuz. Bastante partida eskatsa izan da, zen ez nahi ziritxi ez da behin
sea, ez diotela inoiz irabazi, baina esketz nahi ziritxe ez da behin topatzea ba, jefearekin edo nalakoarekin. Eta hori, ba, haber urrengo batean hobeto ematen zaiten, egia esan. Eta hori, ba, urren arte ondo izan.